Paragrafoak hola dio. Arrazoi duzu, estaziotako bufetetan ematen duten kafeak ez du kafe izena merezi. Hemen hasi izan guztia, paragrafoetan hor hasi izan guztia eta bian oraino jundan gero. Manuskrito bat intzun, lehen bazian kuadernoien milimetratuak, holako, eta horriak zidan, akordatzen naiz. Eta azkenean buzoian utzi zidan. Eta... hasi eta ja, esan duen, joder, hemen zea bat dago. Joia bat dago. Horregatik esaten du, hizkuntza txiki batean, jaio zelako, ausartu zela, bestela, izan balitz Espainiar bat gaztelaniarekin bakarrik ondo moldatzen zena, eta segurazki pentsatuko zu, idazle izatea da gehiagizkoa, eta nik ez dut idatziko, hain idazle ona daude gaztelaniaz, eta Lehenbiziko izan zen, zaila, bere modernitatea zela eta izugarrizko bronka jaso zuen abortoa, gai tabu eta tratatu ezina, tratatzen zuelako. Bazo bat izan zen. Claro, de repente jendeak esan zuen. Claro, orduan izan, gugira Euskadiko gazteri berria hasi izan funtzionatzen. Eta topatu zuen lehendabiziko kontua hau izan zen. Gauza jakina da, zezen plaza moduan erabiltzen zutela, Konstituzio plaza, gainera 18 de julio plaza zan frankismo garaian, eta orain Konstituzio plaza da, beraz, simbolismoz kargatuta dago, novela idazten hasi baino lehen ere. Eta hor protagonista hiltzen dute, espektakulo batean bezala, zezena hiltzen duten bezala, eta gero ikusleak daude. Indiferentzia, norbait hil dute, eta beraiekin zerikusiz izango ez balu ez dela, ezta? Berak esaten du baita, bere asmoa izan zela nolare bait, violentziaren ezerreza edo inora ez eramatearen parabola bat idatzi nahia. Poliziak sekoestratu zuen novela, eta novelaren tesi guztia aldatu zen, eta geroztik novela guztiok jaso dugu, eta kide baten kasi goraipu bezala, ez? Ospitaleko depositoaren marmorezko mahai baten gainean jarri haute. Izera gainetik ire gorputzaren formen itzala sumatzen da. Ire 72 kiloak arrizkoak bihurtu dituk. Kontxako barandado zuria. Hotel de Londres y de Inglaterraren edifizio zuria. Haren kupula gainean ageri den lur kolorezko bola handia. Bola janzten duten adreilu batzuk falta direla ageri da. It turns the earth, it turns with its trees, its gardens, its houses, it turns with its great pools of blood. Hor beti berak esan izan du, ez? Violentziak egin dion jugadarik txarrena, faenarik handiena izan dela historia lapurtzea, bere historia lapurtzea. Bere historia nolabait galtzaileen duintasunetik oinordekotza jasotako historia bat zela, eta historia hori kendu diotela. Eta nik uste bere literatura dela historia hortako parte nobleekin harremana berriro egiteko moduan. Protagonistak, Saizar Bitoren obretan askotan sentitzen dira errudun arrazoi askorengatik. Beren gurasoengatik edo egin dituzten gauzengatik, Saizar Bitoriaren parte badago erruduntasun sentimendu horretan, eta normalean izaten da errudun sentimendu exageratua. Askotan aipatzen du, eta Mikel Hernández abaituak bere aurrean, este es un neurótico, baina. Zoritxarrak bere partea duelarik ere, gure harremana ondatu izanaren erruan irea da batez ere. Orain, berandu egila da, betirako galdu dudala dakidanean, argiago ikusten dut buru eta bihotz maite nuela. Eta berari ere nia jola nintzaiola. Horretaz ere ziur bainago. Begibistakoa irutzen zait orain, besterik gabe, nire sentimenduak azaldu behar nizkiola. Zutaz maitemindurik nagoela uste dut, Victoria. Hitz hoiesek erabiliz. Hemen agertzen dira gizon eta emakumen arteko
harremana, eta hori oso gai garrantzitsua da bere obran. Eta gainera ikusten da gizonaren aldetik trebetasun falta emakumeekin erlazioetan. Nik uste beti sartzen dela emakumearen personalidadean ere, eta sensibilitate femenino bat garatzen duela bere narratiba guztian zehar oso ilustratiboa, ez? Eta hortan ere nik uste aparta dela. Adibidez, Kandinskin, ez? Neska gazte hori eta, nahiko lortua izateko gizon heldu batek idatzia, bai. Donosti, segurazki agertzen den Zaizergoitiaren obran, beste inoren obran baino gehiago. Gainera, eraikitzen du Donosti literario bat. Agian beti benetako Donostirekin bat ez datorrena, eta jende askok agian ez du hori ulertu. Jendeak ulertu behar du gauza badala errealitatea, eta beste gauza badala fikzioa. Bai, egia da, fikzioa da, jolas bada, baina aldi berean, eta nik uste ere hori egia dela, bere benetakotasuna ere nolabait erakusten du. Ez pertsonaietako batek zehazki, baina bai denen artean, ez? Era berean fikziozko pertsonaia dira, baina zerbait oso autentikoa ere badute, eta hori egiteko ausardia handia da. Personaje reala da eta izen faltsoa jartzen dio. Eta personajea ez da hain erreala eta izena jartzen dio igual ezagun ematena. Martutenen Jaime Zabaleta naiz. Hor, personaje bat ni naiz, directamente, abaitua ni naiz. Nire txakurra Lilina azaltzen da txiki. Maniga azkeneko honetan sorpresa izan da, adibidez. Izena hor agertzea, baina, lagun ona nola den, barkatzen dizki otrolako. Eta gaina, beak abisatu dituzun normalean, artea ingoa izta, ez aizundu ateatzen, da, novelista baten launa izatearen problema ditu goiek, eta, a joderte, eta ateatzen zeaten hola ontak geizki, eta Hernandez abaituak. Da, Ramon batez ere, langile amorratu bat. Betidanik irakurri du asko, eta irakurketa horren eta lan horren ondorio dira bere obrak. Nik ia novela osoa zakarretara botatzen ere zea baten ikusi dut. Da, genio bat narrazioan. Kontatzeko moduan, detailez aparte, nola egiten duen egituran. Arotz lana nolakoa den konstruitzen duenian novela guztia. Idazle deserosoa da. Pentsatu arazten dizun idazlea eta igual egia konsolidatuak balantzan okilikolo jartzen dituena ez, baina nik uste literatura garai hauek ulertzeko derrigorletu beharrekoa dela. Nik uste dut Ramonek eta Ramonen generazioa, Ramonek eta Txak adibidez, inventatu zuten literaturgintza berriak autoestimu berri bat eman digula guri. Orain badegu zertaz arro egon, eta da guk, ez Ramone bakarri baizik eta gehiago eratu duten novela txukun, literatura duin munduan inongo lotxarik gabe ibiltzeko eta autoestimu hori badegu.